Kaixo, Inigo ETSeko abeslaria naiz, eta hemen nago maite dut gorrotu dut erronka egiteko. Motomami, maite dut gorrotu dut, maite dut esango dut, ez? Uste dut proposamen arriskutsua dela, desberdina, baina beste alde ere, interesgarria. Behin bakarrik ikusi dut, eta ez dut esango gorrotu dudala. Gehiago gustatzen zitzaizkidan beste proposamen batzuk, baina uste dut ere hor dagoela, ongi dantzatzen duela, ongi abesten duela, eta nolaiteke errespetua ere, errespetua. Susia maite dut, gorrotatzen nuen, baina ez dakit, ne ustez ere gaur egungo susiak ez direla orain dela 10 urtekoak bezala, ez? Ne ustez pixkat okzidentalizatu egin dira, edo ni behintzat igual aldatu ditut nire gustuak, baina lehen ezin nuen, asko gorrotatzen nuen, eta azkeneko urtetan, igual hilabetean 2 edo 3 susia jaten dut. Pizza nanarekin maite dut hawaiana, ez da? Bai, maite dut. Betian nik eskatu dut hori. Lehen txikitan esaten una hawaiana sin piña, eta gazta urde ezpikoarekin. Baina gaur egun eskatzen duena nik jaten dut, bai. Gustatzen. Lagunik ikusten baldin badute hau. Eske esaten baldin badut gorrotatzen dudala, me gana matar. Gorrotatzen. Ni kirola musikarekin hasi nintzenean 18 urterekin, futbola utzi egin nuen, eta kirolan, pixkat paso egiten dut, ez? Bai futbolan, bai kirola, bai orokorrean kirola, ez? Chill Mafia, ostia, maite dut, uste dut, hemen falta zela olako talde bat, ez? Eta bateratzen duten hainbat proposamenekin eta sorkuntzekin bat egiten ez dut, ez? Eta euren metodologiaekin, baina uste dut talde interesgarria dela eta bazela garaia olako zeozer Euskal Herrian izateko. Gorrotatzen ditut. Dudari gabe. Eta gainera batzutan, herrira joaten naizenean eta urberoa batzutan, lehenengo minututan ez dagoenean, oso gaizki pasatzen dut. Niretzat dutxa da nire momentua, eta hotza baldin badago, ez zait bat ere gustatzen. Mendia maite dut, ez naiz gehiegi joaten, galdetzen dutenean mendia edo hondartza, ez dakit. Ez naiz oso hondartza zalea eta ez oso mendizalea, ez? Baina, noizbenka mendira joatea gustatzen zait eta inoiz ere gauzak bururatzen zaizkit, olako, ez dakit, kaminata bat egiten dudanean, edo mendira joaten naizenean, baina esaten dute, ez naiz oso mendizalea ere. Konkisa ez dut ikusten. Telebista gehiegi ez dut ikusten eta Konkisa lehenengo ediziotan ikusten nuen eta maite nuen eta gaur egun ez dut ikusten. Ezin dezaket esan gorrotatzen dudala, ez? Baina, ez dut ikusten. Bale, gorrotatzen dut, ez? Baina eske gainera hemen ikusten hainez Konkiseko hainbat gauza behoan amata. Hauxe izan da guztia, gogoratu, atera berri dugula ere laburmetrai bat, bertan kontatzen dugu nola pasa dugun gure historiako urte zaienetik onenera, 2008-tik 21-era, eta barnean nola bez izan dugun pandemia eta gure historia guztia bertan kontatzen dugu. Agur, agur! Gaztea.